elkarrizketan. Esan bezala, Gernikako bombardaketaren urtorren bakoitzean, ezker abertzaleek edota euskal erakundek, aldarrikapen zehatz bat egiten dute gainera, gero eta indar gehiagorekin, Gernika kuadroa Euskal Herrira ekartzea. Horren inguruan aritzeko gurekin dugu gaurkoan Deustuko platoan Idurre Bideguren EH Bilduko senataria. Gabon eta ondo etorri Amaika telebistara. Gabon, eskerrik asko. Esan bezala, aurten 85 urte beteko dira Gernika bombardatu zutenetik eta Gernika kuadroa gurera ekartzea zuk zeuk senatuan esan bezala, errekonozimendu eta erreparazio keinu ona izango litzateke. Bai, hori da, 85. urte hurrena, 85 urte pasatu dira Gernika bombardeatu deuskuenetik, eta ganera 50 urte bete dira bebai, edo beteko dira Picasso hil zanetik, eta orduen ikusten gendu, ganera 40 urtez kuadrori Madrilen dauela, eta badala garaia, ganera gobernu ezberdin bat, gobernu eurek esaten dabe moduan aurrerakoia, eta orduen, reivindikazio historiko hori barriro be, maiganeratzeko momentua dela pentsatu dugu, eta IZ ministroak bera, kultura ministroak gainera, esan dozku, asmoak dauzela, eurek garantia de estado moduko, seguro moduko gauza bat daukie kuadroak elkarbanatzeko museoen artean, orduan asmoa daukiela Picassoren heriotzaren urteurrena izanik, hori beste museo batzukin zabaltzeko seguru hori edo garantia hori, eta orduan, aprobetsatuta esan dugu. Maiganeratu dezagun barriro be aldarrikapen historiko hau, gehiengo zabal batek Euskal Herrian behin eta berriro aldarrikatu dauena, eta nik uste dut badala garaia, beste gobernu batzuk, adibidez Alemaniako gobernuak egin zauen moduen, aitortzeko, gertatu dana, eta zeuzelan erreparatzeko aldan neurrian, nik uste dut badala garaia horrentzako, eta 85 urte pasatu dugu guzur eta manipulazio tartean, eta oraindik guzur ofizial hori ez dau gobernu batepez aitortu, eta nik uste dut badala garaia, eta beraz barriro be maiganeratu dugu, eta guretzako lehentasunetarako bat hau. Zuk esan bezala, Gernikara aldarrikapen hori hainbezetan entzun egin dugu, baina horrek baldu aukerarik edo egia bihurtzeko zein da egungo egoera? Egungo egoera da, behin eta berriro arrazoi teknikoak jartzen dozkue mai gainien, ez? Arrazoi teknikoeri, hau da, kuadruek egize da, artelan, neiko ondize dela, dimentzio tamaina aldetik, egize da bebai, urte askoko kuadro bat ala, eta orduen, bere zailtasunak aurkezten dauzela bebai, trasladatzerako orduen, edo mugitzerako orduen, hori egize da, eta onartzen dugu, ez? Baina, arrazoi teknikoek gaur egun, oindala 40 urte New Yorketik posible izan bada Madrilera etortzea, Madriletik Euskal Herriratzea posible izan behar da urte guzti hauetan aurrerapen tekniko-teknologikoak egon dielako danok dakigu esparru guztietan eta arte eremuan bebai. Beraz, posible da. Gustu duguna da borondatea dela behar dana, ez? Borondatea ongo balitz, arrazoi teknikuek salbatzeko nik uste dute posibilidade hori badauela, eta gainera hori badan arrazoia gupres gauz, arazo tekniko horrei soluzioak maiganeratzeko. Zuk esan duzu borondate falta dauela, zer dago horratzean? Ez dago bakarrik borondate falta, zer dago horratzean zuen ustez? Horre benetan dauena da, alde batetik, gobernu espainolak zeuzelan aitortu beharko leuke, orain arte aitortu ez dauen gauza bat, ez? Eta da, bertzio ofizialak, esaten baeban, Frankoren ekipo guzti horrek esan dauen moduan, separatista eta gorrezek esan diela Gernika bombardeatu zutenak, orain hori zeuzelan aldatzea, bertzio hori aldatzea, egiaren alde eta memoriaren alde horre bide bat egitea, alde batetik saia egiten jako edozein eratako gobernuari, orain arte be saia izan da, eta ikusten danetik gobernu oneri be bai, ez da. Bai, beste gauza bat haue bai, eta da, Picassoren kuadroa, Gernika kuadro hau, New Yorketik etorri zanean Madrilera,
etorri zan, Picasso berak baldintza bat jarri zauen, eta da, frankismo garaia amaitu ostean gure bala estatu espainolera ekartzea. Eta ordura arte hori espasan konpontzen, ezauen ikusten bere kuadroa. Azkenean bere kuadroak simbologia konkretu bat daukalako, historia konkretu bat daukalako, askatasun aldarrikatzen daukalako, eta ez daukalako zentzurik frankismo garaian kuadro hori estatu espainolean egotea. Beraz, hori izan baldintza. Azkenean lortzen da kuadro hori ekartzea, eta Espainiako gobernuak erabiltzen dau simbolo hori purbet diktadurarekin amaitu dauela eta demokraziarantzko bide bat egiten dauela aldarrikatzeko eta munduari esateko, listo, ja, demokrazia dau estatu espainolean, ez? Eta beraz, orain rekonozitzea demokratizazioarako bide bat daukala egiteko eta kuadro honekin seinale hori guk eskatzen dotzaguna emotea, egian izango litzateke onartzea benetan kuadroa etorri zanean, benetan oraindik estatuak ahultasun edo ondino joskura asko daukala horre konpontzeko, ez? Eta, rekonozimiento hori kostatzen jako ikusten da. Orain arteko gobernueri eta gobernu ezberdin honeri bai ikusten danetik. Gainera ikusi dugu joan den mendean edo mundutik edo mundu erditik zeharbiatu egin duela kuadroak, baina ez da inoiz Euskal Herrian izan. Hori da. Nola posible hori? Azkenien, Picasso inspiratu zan leku hori, Euskal Herria eta Gernika konkretuki ez. Gernikak Euskal Herritarrentzat bai zelako simbologia daukan. Eta kuadro hau, artelan hau ibili da mundutik zehar esan duzun moduen New Yorken, baita ere Milanen, eta baita ere Oslon, eta hainbat lekutan. Eta Euskal Herrian egon behar zan lekuan, ez da inoiz egon. Orduen, nik uste dut artelan hau artelan handize da, ez ondare material moduen handize dalako, hori bebai, horren atzien dauen kontakizun, historia, drama, beldur, gauza asko transmititzen dozkuz, ez, honek, guzurre, soltasana, ez? Orden guzti hori, kuadronek esaten dauen guzti hori, simbologia guzti hori, obien transmititzen den leku da bere sorrera leku, ez da, bere sorleku eta beraz Euskal Herrian egon behar dana argi daukagu. Zuen ustez Eusko Jaurlaritzak Euskal Ondarea edo mantentzeko edo zaintzeko esfortzu gehiago egin beharko luke? Hombre, esfortzuetan on artetik egin behar dugu, ez bakarrik erakundien artetik, ez? Nik uste dut, adibidez, Espainiako gobernuak beren papela dauka, Eusko Jaurlaritzak berana dauka bai, eta gero hor elkarte pilo batek lan izugarrez den daue bai, ez? Gernikara etorri behar dela aldarrikatzeko, eta nik uste dut danon esfortzue beharrezko dela, argi badaukagu norabidea zein zen, danon aleginek ongietorriak izan daitzezela, ez? Erakundienak, norbanakoenak, elkartienak eta danonak. Danok nik uste dut gehiengo zabal batek Euskal Herrian aldarrikapen horren alde egiten da, eta beraz ongietorri beti olako gauza bat. Egitea, kurioso indiatela bai, asteburu honetan adibidez, kultura kontseilariadan dan, bingen supiriaren hitz batzuk irakurri doteaz esanez, ez tala momentua, ez? Apurtu bet, harrituta gelitzenaz, ez tala momentua, 85 urte bombardaketa eta gero, lehen esan dudan moduan ganera Picassoren 50. urte hurrena bere heriotza gertatu zenetik, gobernu ezberdin bat Madrilen, hau espada momentua zeinete da, ez, momentua, beraz. Nik uste, norabide argi badau, danok aleginak egin behar dugu zela norabide horretan lan egiteko. Euskal erakunde edo alderdi edo eragile, zuk esan bezala guztien artean edo batasuna dago gai honetan? Batasun bat dago iritzia, hau da, Gernikara ekartzeko? Nik uste dut, baietz, gehiengo batek argi daukala. Eta lehen esan dute moduen, benetan eztabaida teknikoa balitz, guazen arazo tekniko horrei soluzioek planteatzera. Segurun hau, arrazoi tekniko eta aparte, beste lehen esan dugun arrazoi guzti horrek dauzela, ezta? Simboliko hauek, kulturalak, historikoek, beste arrazoi sakon hauek, ez? Borondate politikoegaz, seguramente bai, konpondu aldienak.
arazo teknikoek pentsaten dut eskaitzu ziela keskatu behar, ez? Borondatea ongo balitz, benetan, izango zan esatea, nahi duguna da, Madriletik Euskal Herriratzea artelan hau, eta zelan egin behar dugu. Egin behar dutzagu artelanari lehenengo erreparazio kontu batzuk, trasladoa egin behar dugu era batera edo bestera, bueno, ez dakit. Seguramente, oindela 40 urte, New Yorketik Madrilera etorri zan modu berien, ez da ekarri behar gure herrira, baina, bueno, badauz formulak, eta gu pres gauz, eztabaida hori bada, eztabaida horretan sartzeko, ez? Baina, seguru gauz beste eztabaida batzuk, sakon hauek badauzela hor barruan. Zure ustez arrazoi ekonomikoak bai daude atzetik espekulazioa edo? Hau da, Madrilen, edo Madrileko museo horretan egotea kuadroak, bizitariak ekartzen ditu, azken finean. Bai. Interes ekonomikoek badauz, bai, arrazoi guztizeraz, bai. Azkenien, Reina Sofia, oker espanabil, Estatu espainolien bizitari gehizendako zen museue da, eta badakigu danok segaitik dan. Azkenien Gernika kuadroen lehen esan duten moduen, artelan on bat baino zeu zer gehiago da. Horreatzien dauen historize eta horreatzien transmititzen dan fasismoaren kontrako simbologia hori, askatasunen aldekoa, bakearen aldekoa, justiziaren aldekoa, plazaratzen dauzen simbologi guztionek lortu dauena da mundu mailan be rekonozitzi, ez da, kuadro bikain bat dela, transmititzen dauena guzti hori, eta beraz, horrek danak eitzen dauena da, mundu mailatik jente asko erakarri eta momentu honetan Reina Sofiara doaz, eta klaro, Reina Sofiako aditu bateri galdetzen badotza, posible dan Madrietik Gernikara ekartzea, esan gozku ezetz. Beraz, adituen txosten horrek bebai, ministroak maiganeratu dauzenak, ikusi beharko genuke bai, ez? Zer egin zan, zelan egin zan, nork egin zauen, eta igual txosten barri batzuk eskatu beharko genituzke bai, ez dakit. Horregatik esaten dut, benetan arazo teknikoak edo maiganatzen badabe, pres gauz horretaz hitz egiteko eta agian beste txosten batzuk eskatzeko, eta lan bat badaukagu hortik, bidea hori bada. Gainera, zuke oso ondo esan duzun bezala, kuadroaren atzean askoz gehiago dago ere, arte herrialde bateko nortasunaren parte importantea da, eta arte bakoitzak edo obra bakoitzak herrian bertan egon beharko luke. Ez da, ebiaz, Egiptoko artearen pieza gehienak Londresen daude, ez du, logikarik horrek. Bai, goberatzen dute han egon nintzen nien, benetan da espektakulu bat, eta arrazoi ezberdinak egon aldira, baina ez da ulertzekoa, ez? Azkenien, esan duzun moduan, ez? Olako arte lanak, arteaz aparte, kontakizun bat daukie atzien, historia bat daukie, sentimentu batzuk daukie, emozio batzuk, ez da bakarrik ondare materiala, ez? Eta beraz, hori egon behar da lotuta, kasu honetan, Gernikaren kasuan, egon behar da lotuta gertakizuna gertatu ziren herriarekin. Eta hori Euskal Herria izan da, eta hori izan da Gernika konkretuki, ez? Badakigu Picassok beste gauza asko ukizituela buruan, baina inspirazioa Gernikako bombardaketa horrek eman zion, ez? Drama hori bizi izan duguna Euskal Herrian, beraz, esan dakoa, olako artelan bat baino gehiago da, simbologia importantea daukan artelan bat da, eta hori bere herriti bakarrik interpretatu alda behar da moduan. Eta maitzeko idurre, etorkizunera begira, etorkizun hurbilari begira edo, baikorra gartzen zara gai honetan, ikusten dozu nora, bidea ondo ikusten dozu edo ondo bideratuta ikusten dozu gaia? Orain arte be lan asko egin da, nik uste dute elkarte askotatik egin da lana eta Gernika memoriaren lekuko eta erakunde ezberdinetatik bebai, legebiltzarrien onartu zan bebai eskari bat, Gernikako udalien bebai, lan asko egin da eta ez da lortu, ez? Baina egiz da bebai, batzutan ez direla lortzen gauzak, kojuntura kontu ekaitik, eta beraz, orain beste momentu baten gauz,
aleginak egin behar duz, nik hori da ikusten dutena, ez? Baikorranaz, baikorranaz zelako, eta batzutan igual emoten da, ez dakit, horma baten kontra goazela, ez? Bai, nik uste dute, bueno, emoten direla beste baldintza batzuk, momentu honetan aurrera pausuren bat emoteko, eta lehen esan dakoa. Hain da larrikapen bat oso konpartidu edana danok gaitik, nik uste dute Espainiako gobernuak aurrera pauso bat emoteko aukera daukala, eta emon beharko leukela, ja. Eta momentua dela. Eta momentua dela, sasoia dela. Oso ondo, mila eskerre Idorre gurekin gaur egoteagatik. Zuguri, eskerrak. Eta zuek ez mugitu, tarte musikari dekiko diogu tarte.